begiratu atzea, hortzi mugak suta. Kaixo, ni Ainez naz, 12 urte ditut eta hondartzara joatea gustatzen zait. Kaixo, ni Aiune naiz, 12 urte ditut eta dantzatzea gustatzen zait. Eta biok lesamarrak gara. Amildegi ertza, biziak iak, ametsak, ez bilatu gauean, izarrura, zure begitan piztu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean.